beste podium bat zorionak lehendakari txapelketaren lehian zaudeten 3 horiek, lehiatu ez gaur lasterketa, nola junda? Eskerrik asko, beste podium bat, eta gainera oso berezia hemen etxen. Etxen ondon, eta lasterketa oso gogorra izan da, genekien aurretik, eta holan izan da, eta esan behar dut, nire taldea oso ondo egon dela gaur, eta ahi esker 3. postua lortu dudala. Taldea lehendakari txapelketari begira jarri da azken asteetan, bakarrik hori lehiatuko duzue. Suposatzen dut, helburua izango da garaipena lortzea, zurekin laranja lortzea, garaipenak ere iritsi behar dira ireia ondo izteko. Ideia da garaipenak lortzea, zu esan duzun moduan, lau aukera ditugu eta aterako gara topera, eta horretaz gain saietuko gara 23 urtez piko lehendakari txapelketa irabaztia. Egia esan da, bi gauzak batera dijoazte. Eta gaurko azken igoera nola izan da? Oso gogorra, ni janekien oso gogorra izan dela, orduan, oso gogorra. Zorionak. Eskerrik asko.